zei Jon eta Metx. Saio motx bat izangoa, zeren kazetariak zarete, bikotea zarete, eta zuen harremanak ez du teleberri bateko ino gehi nago. Teleberria gainera hasi da berandu, baina albiste berri hau behar dugu landu. marrazki bizidunak gehiegi iraundu, Ederra izan denik ez zait begitan du. Ja utzi dugula da gaurko titularra. hiru hitz apentsa aze histori eharra. Endaian ta Zumaian eguraldi txarra. Gure harremana oso berri zarra, hasi ordurako joan da iesi. Beste teleberri bat ez zuen merezi. Baina hau zer da lerro edo parentesi. Hemen gaur bi indio arku eta gezi. Baina beti goizero elkarri tiraka. Ni 2 minutu soilik nabilba jiraka. Ametxek oraindik titular bat dauka. Jon Maiak pentsatzen dut dugula pirata. Segituan hasi zait termoa zizketan. Lanabal sentitu naiz itxita horretan. Nik maken arrastoak dakartza kopetan. Inversore bat berriz ja ez dator bueltan. Maitasunak beharzun bere inbertsioa. Nahiko txikia izan da honen prezioa. Txinako arantzela daukat presioa. Ta Wall Streeten goruz doa akzioa. Ez da erresa ongi konbersatzen hemen. Badakit ametxekin lokartzea zer den. Baina Zumaian zaude eta ni senperen. Taskoz urrutillo bukatu ondoren. Gure biriatu hontan badago hilada. Begira zazu horko kamioi pilara. Nere pazientzia heldu da mugara. Igual berriz behobian atera behar gara. Eta orain iritsi zaizkigu kirolak. Neronen porterian sartzen ditut golak. Partida bukatu da ta jaso pistolak. Olako gauza txarrak dakarzki futbolak. Ni zirrika eta amets partidua ikusten. Ni ere ari nintzen beste gauz bat eusten. Bera bufanda jartzen eta ni biluzten. Hala ere ninduen bat ere igursten. Zeneri gustatzen zait pixkat kostatua. Gehiegi bisitatzen zendun ostatua. Alferrik izan da honi insinuatua. Aurten txampionsa ez dut bate ospatua. Oean nahiko txarra zure txampionsa. Baina Champions Koparen belarri ez goza. Nik ez nekin zer esan untxa edo ontxa. Azkenean gauean bihurtzen zen ontza. Eta hor gau osoan begik zabalduta. Ez bazera enteratzen ez da nere kulpa. Mesedez bian hartu berriro txalupa. Zergati zabiltza melena moztuta. Itxasoan egoera bihar marejada. Gure teleberria janik pasada. Ta gure bandera ere guztiz gorria da. Mesedez ja erantzi zaidazu maskara. Hasi beharko du beraz despeditzen.
Ze publikoak ez du ezer entenditzen. Zaila da dena esketxonetan kabitzen. Aspaldia ez gendun audientzia biltzen.